Ongi etorria txorien esasoi honean programara, arratsaldeon zigor. Zelan zauz? Ondo nau, posi nau gaurko errezetiaz, benetan. Harritute bebana apurtxuet, berakatzak ikusik horren beste memai gainen, baina, bueno, jarritu jaiona. Ba, izan liteke zure moduko errezeta, baina ez kasu honetan garizumako lehen ostiralerako edo lehen vigilia egun ontarako errezeta dakarkizuegu. Eta zehazki, bueno, aitortu behar ez dela gurea, lagun batek pasatakoa dela. Beraz, zuekin gaur, itsas zapoa, baratxuri saltxan ningo dugu. Aleluia! Ona! Bueno, beraka saltza, baina nahiko zua, Berezi, egia esan barbeizut, ez detuenik probatu, beraz, hau, bai, pasatako errezeta da esan bezala, eta, bueno, egia esan, jakin mina hundie sortu dit, baratxuri saltxa honek, zergatik alde batetik baratxurik dauzkegulako, baina konfitatu ingo ditulako labean, eta jarraian esnegainarekin birrinduta saltxa moduko bat ingo dulako. Beraz, nahiko berezi izango da, gelditu gurekin, eta ea gustatzen zaizuen, proposamen hau. Ni filtro txarra izango naiz, nire badakizu gustatuko zaidala. Gero, zureakin geratu asa, etxekoei gustatuko zaien, ero ez jakiteko. Niri gustatuko zaidala, seguro. Seguro. A ber, zapoa eta berakatza doen errezeta bat txarrezin da izan. Horratik goizen etorri eta lehenbiziko goz esan diazu, hau, honek ez du ezkontzen. Zirikatzeko zen. A ber, zapoa labean erreta jaionez erekin atatzen da beti. Baratxuri erreak, baina, bueno. Ea, lehenengo eta behin, osagaiak, erresaskoak, sinpleak eta eskuragarriak. Lehenengo eta behin, esan bezala, hemen bi baratxuri buru ditu, baino labea piztuko du nontan, aprobetsatu dezakezue bi hiruburu aldi beren itxeko. Baratxuri burukin zerringo deun, erditik moztu, olako papillot moduko bat ingo du aluminio paperarekin, eta hortarako erdian sartuko diogu gurin pixkat, eta usain belarra gure aukera, erromeroa eta salbia, baina zuek, nahi baldin baduzue bestelako usain belarrik sartu, sartu lasai aski. Hauek hor konfitatzen dauden bitarten, edo egiten dauden bitarten, baby erako patatatxoak, hemen erabili dezakezue errezeta honetarako gutxi gora bera 200 gramo bitarte hortan ongi. Baby erako lako patatatxo hauek 15-18 minutuz edo egosiko ditu uretan gatza botatan oski. Behin inda dauden ikusteko, beti bezala labantxoa sartuko diogu, eta inda daudenen atera ingo ditu. Zuritu eta gero gurinakin pixkat zigilatuko ditu gorri puntu kurruskari txiki bat emateko. Eta ikusgarriago iteko ez, dizdira berezi hori emateko. Fumeta, noski. Salda bat, beti ere beste saltxatarako edo oinarri gisa ezinbestekoa da. Eta horretarako zer daukegun hemen, sinpleki bi porru eta perrexila. Eta noski, itsaszapoaren ezurrak. Hemen kasu honetan, bere ezurtxoak, buru ezurrak eta masaiak ere badaude. Gero ikusikoet masaiak berreskuratu ozein horrekin. Ze masaioik egitan, ez bota. Egia, oin ikusten die saltzen bebai, ja arrandegietan da saltzen dituzte. Gare batean guk, jatetxeetan da, ekartzen zituzten ez, agian 10 sapo taulan, horiek atera iten ziren, da hori arrozakin, behin baino gehiotan ipatu dut, baina txirlakin ere, saltze berrien, edo besterik gabe, arrautzeztatu eta piper berde batekin onduan jarrita, zoragarri. Bikainen. Esan bezala, fumeta itxeko, bi porrutxo, perrexila, ezurrak, buru ezurrak, eta gero jarraian zingo deun, saltxa. Horretarako ingo deuna lehenengo eta behin da honako itsas zapoa zigilatu zartagian, atera eta botako du ardo zuria. Hau murrizten utzi pixkat eta murrizten denean entzun ingo deuna da baratxuri hoiek esne gainetan birrindu eta gehituko diogu ardo zuri murriztuari. Jarraian sartuko dizkiogu baztertu ditun honako itsas zapo zatiak, ilar batzuk, eta gure patatatxoak pixkat dizdiratxu eta gorrituta daudenak. Eta hoiz izango da, heltzean bere horretan, zerbitzatzeko edo aurkezteko sistema. Ados? Eta hori denan, zerekin ondua? Loli andereñoaren ekarpenekin gogoratu Loli zein gure baratze zaina dela, kolaboratzaia eta ostiralero zehozer berriak hartzen digula beti ere baratzarekin eta lore zaintzarekin lotuta. Eta gaurkoan ere, holako klase magistrala emango digu. Seguro, beti bezala. Oso ondo. Ni lanean astera esan bezala. Labea zenbatean dagozu? 180. Eta 180 gradutan baratxuriak zenbat denboran ningo ditun, nik bi tartetxo ematen dizkiot. 40 minutu hasieran ikusi, iriki, ikusi nola dauden, eta gero beste 10 minututxo, 15, edo
norberaren gustura, niri zemat eta konfitatuago dultze puntu hori edo ez, hartzen dulakoan nao, ez jakintasunetik, maizu ez zuza, baina bueno, ez, 50 minutukin baratxuriri bere teju hori gelituko ote zaion ba. Baina, a ber, azkenean berakatza kozinatuta, azkarra iten baduzu, zaporea mantentzen du, baina egosita hori askotan iten da, nahi bada izan ezkero alioli bat suabeago egitea, hor bitruko daude, ero uretan irekin aldi pare bat eman, ura aldatuz da, ero esnetan baita, batzuk esnetan izaten dute, irekin aldi bat, eta ero esne horrekin, bagizue aliolia o mahonesa ere, esnearekin eitea badagoela, eta orduan zaporea indarra asko jisten da. Behin uretatik pasatuta, kendu gabe, erdiko zurtoina kentzen badio, oraindik eta gehiago kenduko dio. Hori bai, etxean usaina utziko izu, sukaldean batik bat, bai? Ona jaione. Usaia, ona, bai. Azalo ere ikusten duen modu, ona, usaia, beria. Bueno, baratxuri buru bakoitzarentzako lako paper zati bana jarriko dugu, bai? Beraz, 3-4 buru baldin badituzue, 4-5 paper zati. Bueno, gaurkoan, zapoa ibiliko dugu, arrain arrantzalea ditutakoa, gure etxean, egia esan, noizean baina jaten dugu. Umeentzako egia bada, arrai bat, beti ez, burrukan ibiltzen dira umeak aitzaki moduan arrainak ezurra ditu, zapoak bere alde badauka hori, ez? Ezurrik, ezurra bai, badaukala, erdian, guk asuntan ez diogu kenduko, baina bestela, hortik bi xolomo ederra ateratzen die, haragi, trinko eta gogorrazte gaina. Zapoan haragi bai gogorrazten digu pixkat gehiago okela, ez? Behiana, onimaliena. Ze bada trinkoa, batue, kompaktoa, eta gaina hori, azalik ez dauka, eskatarik ez dauka, dana ona, hori bai, itxusia, ze itxusia da. Eta gero, nik umei askotan erakusten diet, bideoak nola arrantzatzen duen, ez? Zagit inoiz, zapoak usten baduzue, normalean ja etxera danak zurituta ekartzen duzu, ez? Azalak enduta eta garbituta, baina arrandegietan aukera egoten da ikusteko bere osotasunean. Eta hor, zaik inoiz konturatu zaten hemen dauka buruan, olako kaina berantzeko bat esan dezagun, kaina bera, olako antena bat. Eta antena horren puntan da olako eulitxo bat izango basa moduan, eta bere arrantzatzeko teknika da, hori hartzen du eta mugitzen du eulitxo hori hau aurrean olan, plip, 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 arrai txikiak gerturatzen die jana delakoan bertara, eta bere ahosarra irekitzen du, eta barrura. Eta gaina, bere ahoari eta sabel elastikoari esker, bere tamainako, ero handiagoa diren arraiak jateko aukera, ero gai da, Eta gainera hor, gero bere hortzak, ez da dinoz kontuatu zaten hori ere kenduta ekartzen du, barrurantza dira, behin harrapatzen duela, hortik ez da ateratzen. Eta hainbat bideo daude, eta egia da, umei erakusteko, hori, ez dakit, gero ikusita zeitxuzia dan, jaten dute, ematen dira, jokua guri behintzat ematen dugu, etxia. Listo, sandwichak gure... Ikusi duzuen bezala bertan erditik iriki eta jarriko dizkigu gure ongaiuak, bai gurina eta bai usain belarrak. Eta hau esan bezala orain labera doa. Ordu erditxo bat programatuko dugu, ordu erdira iriki, ikusi, eta beste 10 minutu, 15 edo emango dizkiogu. Baldin eta. Baldin eta. Hori, zapoan ingo hori, arraiak ustazioa behatitu. Kolorea marroia ero beltz izaten da, segun nun bizi den, beralde hori ze koloretakoa da, eta azkenean bere teknika bada pixkar kamufla altzekoa. Eta, berren espezie ero gehiago daude, baina hemen ezautzen ditugunak bi, txuria eta beltza izaten da. Eta hor, bere izteko beltzak, bia daukate holan geruza beltz bat sabelian, arrai guzti babesten diena, baina honena gero, kenduta gero, beltzak izaten du beltzago, hendik iluna izaten du sabelalde hori. Eta hori izaten da ezberdintzeko. Kalidadez nik egia esan, nik ez dut ezberdintzen txuria ero beltza. Beltza kalidade hobekoa dela esaten da, zaporea esaten dute trinkoago ero zaporetsuagoa dela txurie baino. Nik jarriko hasi daten bat eta beste ez dakit ezberdintuko nituzke. Esaten dute txuria bebai ur gehiago galtzen duela eta ero txikloso moduan geratzen dela, haragia, eta besteak ur gutxiago galtzera, hobea. Gutxiago dauden ez beltza, eta tamainan bet txikiagoa dira, garestiagoa dira. Ze txuriak, tamainan neiko handiagoa dira, 100 kilotakoak ere ikusi izan dire, normalen 30 kilokoak eta holan handik egoten dira. Aze buruzarra. Aze buruzarra, ze gaina,
gaina, esatezu, hor, pixu gehiena burua da, Bai. Buruak hartzen du, 40 kiloko bat harrapatu zuten, eta burua zen, ez dakit, esageratua, 20 piku kilo, ia 30 burua, eta beste zen, jaten dana, haragia esaten dana, erabili dana erabiltzen da, azkenean, sapoaren burua da, nik uste saldatarako dagoen gauzarik onenetako. Eta hori arraindegietan badakite, eta gaur eta ja egun horrela saltzen da. hori da, ez urretan saltzen da, gehien bat fumetak egiteko eta arrain zopak egiteko. Eta ikusi duzen bezala, hau izango litzateke, begialdea, eta hau da masaia. Hau da, capri du du. Hori da, oiaskotan da, oiaskoa jaten duzunean, oiaskoak hemen, bizkarrean, hemen dauka, iztarra eta saietzen moduen olako haragi pusketa bat, olako txikia, eta egiten da olako. Labean inda dagoen horri ditzen zaio oiaskoaren benetako azpizuna, txori guztia daukate. Eta hori normalean inoiz ez da jartzen, eta hori. Eta nik hori ikasi nuen, Martin Berezate ginean egoenean, ana jartzen genituen errezeta bat genukan galdeperrakin, Eta beti labean egiten zen labean, eta paparrak ateratzen ziren, iztarrak, eta hori ateratzen zen, da bestea esan, erabiltzen zen saltza iteko. Eta sukaldari frantzes bat genukan, darek erakutzi zen, hau da satiriko zuen atatxik. Hori, sukaldari jaten. Baina hori galeperrari aterata. Galeperrari, baina hori daukate egazti guztiek. Hori ulertut, baina ez da berdin demagun indioiar baten atera edo galeper baten atera. Eta ostrukarena? Hori... Ostrukarena izango da, olako. Azpizuna. Gutxo gora, olako tamaina. Gero, egia da, azpizun moduan, behintzat, ikusten dira lan bat, nik supermerkatuan egun solo horren azpizuna, eta da, paparrak, bekaldian doka bero lan bat, tiratxo bat fina. Xolomu dauken bezala xeko olako... Baina ez da, baina da, paparran zati bat, eta horre ditzen diote, oiaskoan azpizuna, azpizuna hori ez da, azpizuna da, hemengoa, probatu, hemengoa, hori baita da, goxua. Ezurratxu batzek gustatzen zaigunai, baki unun dagoen. Goxua izango da Lolin ekarpena, ez? Bai, gaur nire tokatzen zait. Beraz, bota honek egunetan bota duenakin baratza uste du zapatzeko ez tala hongo, hasik terraza niko. Hori da, segundu txiki bat, hau irakiten hasi da, lehenengo borborka da hor da, beraz, honi 15 minututxo programatuko dizkiot, eta esan bezala, hori programatuta, hau programatuta, zuen programa besterik ez da gelitzen. Programa artean galdu, honen matriz ematen. Noli zein, arratzaldean? Kaixo, arratzaldean zigor. Zemuz? Ongi, zemuzuek? Ondo, mentxe. Bai. Ja, mendik bitu, ja, baratxuri usaina, ja, esan du, jaionen, labean sartu ditu eta bat horrona. Baina, gu baratxuri kontuak ez. A ber, zer ekarri diguzu gaurkoan? Begira, gaurkoan etxe barrengo landarian kontuak ekarri ditugu. Gauza da, ja, neguazkenian gaude, eta, egile da landariak naiz eta etxe barrenean egon diren egun argia motxa izan du da, egunak motxak daude. Orduan landariak, sufritu ere sufritzen du. Alde batetik, egila da sustraiak edo zainak botzen dituzte, gozia dakate, orduan, zegin behar dugu gaur, tiestoz aldatu behar ditugu. Barrokoak bai aldatzen dira? Bai, aldatu behar dira, zitzen dire, begira, gero erakutsuko izut, baina begira nola dagoen gaixua. Honek ja aldaketa behar du. Hori da, ikusten duzu iratze hau edo hori ja dago, horren burni falta daka, gozia du, beste iratze mota honek baita ere. Orkidean bat ere aldatuko dugu, baina ez lurretan. Hori pinu azalakin aldatuko dugu. Eta, baditugu lan batzuk egin biharrak. Burni pixka bat emango diogu, hori hori kentzeko, eta, Eta urtian, zemat aldiz egiten da? Urtian behin. Behin itiakineko da, barrenekoak, ez? Hori da, garaiona da, hau, mendikan ja udaberri aldera egunak luzatzen ari dire, argitasun gehi izango dute, eta orduan landari indartzen da. Orduan guk laguntzen badiago, pixka bat gehiago. Orduan nahi baduzu zigor, ez dakit zukaldien buelta bat eman behar duzun edo Bai, oinau teoria izan da, eta ero praktika izango du. Nik tiesto batzuk ekarriko ditut, eta ikusiko dugu nola egin lan hau, Venga, arte. Iatzea lorontzin, Hala da. Gure aurreko magin bat aldiz joatean zin, iatzeitea, eta guain lorontzitan. Taldatuen behar. Nik enekina da, etxeko, ikusten nuen etxeko landareak oie behin utzita, bere, bakarrik hori ez da, elurra aldatu behar da, lana baino ez digu ematen. Baina usteak, erdi ustel, gero praktika izango ditu, oin teoria izan dugu eta ero praktika.
Hemen somos! Patatak dagoeneko egosita daude jarraian zuritu ingo ditu, baina gogoratu labean daukagun baratxuriari onako biztaz txiki bat bota behar diogula zelan dijoan ikusteko. Beraz. Usaina badau, kanpotik usaintzen zen jaione. Bai. Bea. Poliki, bai? Tau bere hortan ezin du jan ogi pixkatekin holan igurtzita holan frapa. Hemen di sobratu igua. Gero, zure aukera da frapa jan, edo ali batin. Ez. Hau ogian bertan, hartu igurtzita holan, olio txorrota batetik gero gainetik, bikaina ez, urrengoa. Bueno, ikuste... Ero piper beltz pixkata. Bueno, 5 minutu txotiko. Bai. Bueno. Labana ongi sartu da, beraz, berez konfitatuta dau eta inda dau, baino esan bezala, zenbat eta gehixoin, nire ustetan teju hori gehiago joango zaio. Beraiek harrituta dau jendia, ez? Zigorro, ezer, minutu terdi egon da kanpoan, eta ja hau egin da, eta, bueno, telebistako minutu terdi hor, bakizue, ni kanporaino atera loli gauza prestatu, ez dakizer, azkenean hemen guretzako denbora gehiago da, Guk hemen tramparik ez dugu elain, inungo tramparik. Hori da, lehen sartu dituen berakazak, eta hori da, lehen sartu dituen patatak, eta gaina eskua beratzeko oso ondo datozen. Epa, bueno, hemen fumeta itxen hasiko gea, hortarako, esan bezala. Itxas zapoaren buruak eta ezurrak barrura. Perrexila eta porrua. Porruari lehenengo ostoak kendu egingo dizkiot, eta, bueno, beti ere erositako aldin bada, honako are moduko bat edo izaten do etxekoak, lurra, hori pixka garbitu eta barrura. Bueno, zapoan inguruan, azkenen holan berezitasun batzuk ekarri ditugu, eta ja holan bukatzen dugu zapoarekin. Bueno, itxas zapo baten pankreatik atera zuten lehen aldiz intzulina. Intzulina hortik atazen lehen aldia, itxas zapo baten pankreatik. Nizakurren atik haituen euken benetan, Nik zindagizut. zapoana. Zapoana entzutan euken, bai. Gero, bueno, eta nik hori bentzun da daukat, eta arrantzalei eta entzundakoa, garai batean, bueno, arrantzaleek saretan darrapatzen bazuten ero itxasapo, ero arrantzatzen, bota egiten zirela, lehen itxasapoak ez ziren presiatu arrantzalegatik, eta bota egiten zirela, gero, emea harra baino 10 aldiz handiagoa izaten da, eta, bueno, hori, ez dakit, arrain handiagoa jateko garai gai dela. Goxua dela, oso goxua dela, errezeta pila bat inaldiala, hotzak zein beroak, gaina, bueno, jentia holan kaloriak eta jetxi eta garbi jan nahi duen entzako, zapoa bada kalori gutxi dauzkan arraietako bat, arrai txuria da, eta egosita, ero plantxan olio pikin batekin inda, ero labean erreta, oso kaloria gutxi emango digu, eta beroa zeinotza jan alda. Saltzan oso goxua geratzen da, labean erreta oso goxua, kaldere eta ederra geratzen da patata batzuekin, eta hotza, salpikoi bat, ero zeatik ez hartu egozi hotza, eta ero olako mahonesa berezi batekin gainetik botata ere, zapoa gozoa da modu guztietan. Nik uste dut, hitz egiten dugu, zein ez zaizkio gustatzen kroketak, zein ez zaizkio gustatzen ez da izan. Zapoa bada arrai bat, nik uste dut, ia mundu guztiari ere gustatzen zaian. Bida, zure zerrenda horri gehitzeko, gaina txorien prestatu izan dudula, da, zapoa otarrainska erara egin da. Hau garai baten, zapoa merkea zenen, eta otarraina garestia, gogoratu nola iten zen, olako piper gorriarekin, paperean bildu, egosi, baina gaur egun, rezioz... Barzeuen errezeta baita, ez da gira, arzakenean zeinen zen, egiten zuena, zapo, nolako, talotxoak, medaioiak atatzen zituen da, beikonakin, irugiarrakin bilduta, eta ero plantxan egin da, eta oso goxua geratzen zen, eta, bueno, jokupillo bat ematen duen arraia, eta, bueno, hor, esan dakoa, aitzakirik ez da hor, esatu, niri arraia ezke zurrak eta, bueno, zapoak ez dut inungo zurrak. Eta gaur egun esan dakoa, ez dakit, lehen garai baten nik horatzen, zurituta gukin behar izaten du, baina gaur egun ja zurituta saltzen digute, eta lanik ez du ematen. Bakarri da, iriki, prestatu nahi zuen moduan, plantxan ero, eta jan. Xuberoan prestatzen gendun, oinarrian jartzen gendion piper hori saltza bat, garai hartan gaina piper horiak gaur egun ohituagoa gaude ikustera, baina garai hartan ezin ikusten, piper hori saltza bat, gero plantxan egiten duen, labean bukatu eskatzen zuenean, eta gainetik zeraman boilurrakin indako ospinolio bat. Oso goxua, benetan.
Bikain. Bueno, hemen gure barazki eta honako ezur hauei ur gutxi gehitu diet, potentea nahi dut salda, bai? Vale. Bai, ze gutxi erabiliko duzu gero, bai? Baina, bueno, zuen aukeran dao, 2-3 litro bota, bi terdi hor, inguru hortan hobe, eta gero, gorde eta izoztu. Zigor deika dau, favorez. Eta gizot, listo zegoenaz? Bai, atera eta listo. Bueno, jarraian epeltzen utziko du, eta esan bezala, esne gainarekin, irabia gaioaren laguntzarekin birrindu ingo ditu, bai? Hau da, labia. Unegin esan digo labiak. Zema, gaur egungo labiak edela, ostra. Unegin jartzen du. Bale, hau geroko, ez? Bai. Bueno, berak atza hemen, eskura dukagula, duela 5.000 urte baino lehenagotik, Asian da ja erabiltzen zen, eta ez da bakarrik ezaguna elikaduran, ez? Baizik eta ja medikuntzan, erlijioan, eta baita magian ere erabili izan da. Eta, ez dakit, denok ezagutzen dugu, ez? Osasunean dago ona dela, hor Kanadako bihotz eritasunen mediku elkarteak esan zuen kolesterola jeisteko dagoen elikagai honetakoa dela, eta zirkulazioan laguntzen du, gauza pila bat. Hor badago liburu bat, erabateko sukaldea, hor Asier Etxebarria eta Julian Berezi hartua medikuak parte hartu zutena, eta hor, Asierrek esaten du, berakatzakin inaldan, sukaldean inaldan magia handiena da, baratxuri sopa, berakatz sopa, ez? Momentu batian, berotzen zaituena, azkarra, merkea, eta agian dako dauen honena. Bitxo, berandu esan dugu liar niri, dios, jakin gaba zuen duela lau egun, hobeto gongo zen hemen. Baina, ajean dako ona, ez da, oikoa da, Euskal Herrian, zenbat festetan, goizeko 7 ero 8, gure inguruan behintzat, berakatz sopa prestatzea. Eta horren inguruan, gero, Julian Berezi hartua medikuak idazten zuen, porrua tipula eta tipulatxaren zenitartekoak, eta hau da, zuk esan dako legunean, bere usain gogorra bazter eta sistema guztietatik botatzen du giza gorputzak. Izertutik, gernutik, atzetik. Anola atzetik? Atza. Atzetik ez, popatik ez. Popatik beste bat hori babarruneak egiten dute, lasai. Baina, horbe, esaten dute, umeari titia ematen ari basa da, esnea ematen badiozu, ez dala komenigarria berakatza jatea, ze esne horrek berakatzan sapore hartzen du, eta umei antza, gehiegi ez zaiela gustatzen. Azalorearekin da bai esaten da, ez? Eta zaintzurikin. Zeinekin? Zaintzurik. Hori da zaintzurikin bai, eta asakin horrela bai. Berez, honakoz itxarzapoak ere aldatzeu, Esanera dago bai, jatetxen lana egiten unen, zenbat eta zenbat, emakumezko zien kasu hontan, zenbat eta zenbatek saieste zuen badibidez zapoa edo zaintzurik, bai, diarro saiestea eta bai, saieste zuen bai. Baina, kontuk, auskalo, zer den eta zer ez den. Auskalo. Kontua kontu, azkeneko patata hemen, eta lanak aurreratuta. Presia lanerako? Bai, teoria egin dugu, orain praktikara guazegor. Orkide aldatuko dugu. Nik sartu aldatu behar duten tiestuan arlita pixka bat. Zer da hori, arlita hori? Arlita da, nik zer dakit, igual egunen batian deskuiduan ur gehiagi ematen baldin badigu. Arlita pixka bat puztu egiten da. Beraz urgatzen du hori. Bai, hori da. Edo nik zer dakit, igual 15 egun oporretan zuaz, ur pixkat gehiago eman, eta hau hasiko da, eta gero landariak behar duen erara, xurgatuko du. Bestela itu ingo zen, ez? Geratuko zen ur hori horbeian, ero zulatu inbarko genuke tizkoa. Bai, baina, karo, zulatu segun nundakatzen orkidea, zulatziar ez da gauzena. Orduan, arlita pikin bat, bian, lehen kontatuko bezala, pinu azala pixka bat baitare, eta ja, sartuko dugu gure orkidea mendikan. Aterako dugu, kontu pixka batekin, hartu, pixka bat gehiago bota, beti utziko dugu sustraien bat kanpora. Aizatzeko horrela. Baten bat kanpora utzi. Horrela, kanpoan, Bai. Eta pixka bat bete ingo dugu. Eusteko, horrez, ja. Eusteko, hori da. Eta, gero baditugu tutore hauekin ere, bere tokilan sartuko dugu dena. Tutore gabe zer ingo zien, esan altzatuko, ez? Bai, hombre, hori bere
Osea, orkideak, zer dakit, Karibean arboletan horrela egiten dire, Zintzilika, baina zintzilika, erdi eroriak, baina guk itxian heldu inber ditugu. Orduan, hortan dugula, pixka bat estutu. Oin uri bota barko genioke, ez? Bai, pitin bat, bai. Urpitin bat, beti, landari aldatzen dugunean, urpitin batekin. Vale. Vale. Orkidea, ze politia da, orkidea ze politia. Oso politia. Bai, goratu pendiente dakagu, alako batean orkidea mordoxka bat ekarri eta ikusiko ditugu, ze kolore berexiak eta politiak dauden. Orduan, orkidea alde batera utziko dugu, netxe. Bale, urrengo aldatuko dugu, hau gaixua baitare surritzen ari da, behira nola dagoen. Tokia behar horrek. Bai, berdin nik tiestu ez dut zulatu behar. Orduan, arlita pixka bat, eta ja, hemen bai lurra sartuko diogu. Lur normal bat, goxua. Bai. Ur. Kapatiki bat bota. Oso erreixa. Eta hau hortzen sartuko dugu. Eta berdin. Lurrakin, tiestua. Bete gero izkuinak eta nabete, ondo? Osatu goxo-goxo. Pikin bat ureztatu. Eta gero, lehen kontatu dugun ongarri hori, burnila dakan ongarri hori. Bai. Pikin bat emango diogu baitare. Bai, ni harritu lehen esan, honek gozetuta daude. Goziak daude. Nola daukaizu goziak? Bai, landariak gozetzen da guztana, berdin, bai. Eta landaria... Osa, ostolan kolorea hemen aldatu, oin ja jaten ematen dionean da, honik kolorea... Berdatzen da. Bai, berdatzen da. Horixka hori galtzen du, eta ja berdatzen da. Eta orduan ikusten duzu, oina ondo da, gustora dago, hori da. Hori ere, listo. Denari gero urpitin bat emango diogu. Eta ja, nik horrela jarrituko dut, bai, hemen berdina ingo dut. Berdina, ez? Arlita beha azpian beha pixka bat. Lurra, osatu, ikusten duzu haure, goziak dago, zigor, ikusten da. Orduan berdin aldatuko dugu, aterako dugu, begira. Loli, gozia da hona ni naiz. Eta ja jaione bukatzen ari arrezeta, eta gero jatek gatuko za. Bai, baldin bada, bai, gustora. Venga, baz, gerrikasko, agur. Bueno, gure kanpoko lana bukatuta, eta hemengoa nola doaz, jaione? Ba, erdi bukatuta. Zer dauko ginda, ber? Patatak, egosita, zurituta, fumeta, iragazita, bertan, bero, goxo-goxo. Eta baratxuriak dagoeneko epelduta. Ikustazue, zeir nolako kolorea hartu duen, eta, bigun-biguna daude. Jarraian zenengo du, esan bezala, irabia gaiuko ontzi batean sartuko ditu, eta nik kendun honako usain belarrak kendu ingo nizkioke. Bia, beste sistema bada hau, sukaldari asko ikusten. Zapaldu, bai, baina, gozen poliki-poliki jagozek. Eta esan bezala, buru bat erabiliko dugu, baina bestea, alioli bat itxeko, edo, ikusiko du zertarako erabili dezake. Atzo egin gendu saltza, txerri zaieskiri botatzeko baita. Ona. Hoi da. Ero bere hortan, ogian igurtzita jaione, olio txorrota duen batekin, gulen, hau pantumaka, haitxake pantumaka sartu zuenean gure etxean izan zen, aurkikuntza handi bat, eta 2.0 egiten zuen, ogia txigortu, berakatzale gortin batekin igurtzio lan pixkat, gehiagiez, eta gero tomatea, berakatz gatz pixkat, eta olio txorrota da bat, eta hori izan, gozaltzeko, bikaina. Eta ja, hoxe, jartzen bai oso olako berakatz atal batzuk asko suabeagoa dela, tomatearekin horre bikain eskontzen. Una. Bueno, jaio, lehen egiten du, nola gure auzoko jaietan da, berakatz sopa, festetan da, gero goizian, lehen ordutan da, oitxura izaten zen lehen berakatz sopa emateko, eta auzoa gaipatuta, garri batean esaten zen, gure auzokoak eta auzo hitzatak gehiago erabiltzen zen, ze herri guztiak auzotan banatzen dira, eta auzoak etxetan da, ez? Eta hor, esaten da, ez? Egia da ni lagun asko dauzkat Donostikoak edo Bilbokoak, eta haiek Bilbokoa dienak eta ez dut esaten Bilbokoa dira, Bilbokoa da, ni Errekaldekoa naiz, ero ni Deustukoa naiz, ero ni Santutxukoa, eta Donostin berdinak gertatzen da, ez? Donostiko jendeak esaten du, ni ez dakit, altzakoa naiz, ero amarakoa naiz, da bakoitza bere auzoaren izena esaten du. Ematen hor, Donosti ere ez dala existitzen, ez? Gero bai esaten dute, bai, Donostikoa, baina, normalean bakoitza bere auzoa rebindikatzen du. Eta ni banaiz olako auzo batekoa, ez? Gu badaude auzo batzuk erdi republika independiente dienak, ez?
Eta ni, bueno, Eubakoa naiz, Euba azkenean da Amorebietako auzo bat, baina, gu Amorebietatik 4 kilometrotara gaude. Eta gu beti izaten dugu, Eubako auzorik handiena Amorebieta da. Politena Etxano, eta handiena Amorebieta. Hor, batzuk egongo di, txikito harrapatzen bazaitu, akatuko zaitu. Baina hori, herri askotan gertatzen da. Hernanin erein oso, gero, ez dakit pila bat. Pila bat, bai. Eta ez esan, olakotan batzutan kontu izan behar da, Batzuk auzotzat ditu, baino herri omendi. Adibidez, nik hanka sartu nun Elizondo eta Elbetekin, eta Elbeten sarrera galera zio mendoket. Zuk aginanez esan hau zorbil dala. Bestela, akabo eta olakua, itziarren deba dala, edo olakoa, gaina, oie die, rebindikatzen dute, beraik, Republika Independiente txikiak. Eta gu, tartean gaude, Txaka. Hemen, ikusi duzuen bezala esnegaina eta baratxuria birrinduta daude. Hemen, hau egiten duzuen momentun, bada honako endibia gazta, rokefor gazta eta esnegainarekin gertatzen da, sendotu egiten da. Besterik gabe, esnegaina ez da agaskakin bakarrik arrotzen, irabagia gaioarekin ere, lortu daiteke, beraz, ikusiko duzue, maonesan moduko olako emulsio bat lortuko dula. Jarraian, hemen gure zartagi zabala edo eltze zabal bat berotzen, eta olioa bero-bero da honen, esan bezala olako zapo zati hauek ingo ditu zigilatu. Bi aldetatik, rirra eta kanpora. Jarraian, ikusiko duzuen prozedurarekin segitzeko. Listo? Platortxo bat. Bitu, olako auzo batian, legunean, eta gaur egun, ez da, modan berriro, auzolana, ez? Orosketara Jurretako auzo bat. Mendian aparte dauna, eta kuadreako badaukat oin orosketan baserri batean bizitzen, eta auzolanean zeuden, han, daude pila bat baserri, Mugarra mendia daukate goian, eta gero berantza, hainbat baserri, eta han, iturburu pila bat daude, eta ura hartzen dute, menditia torrena, daukate tuberi sistema bat eta beraiekin da, eta auzolanean, urtero batzen dira, tuberi horietan da, horre, inguru hortan burni ura dago asko eta karea eta holan da, zikindu eroiten di eta garbitu behar izaten di. Eta auzolanean, hor juten horregon ziren, ez da izen bat baserritako jendia, lanean, egiten. Eta hori garai batean egiten zan, eta holako auzoetan, ero herri txikietan ohitura egote zan, zagi zen batero geratu eta baserri bideak eta hor zeuden horrek garbitu, ero erreka garbitu, ero lanak zeudenak adostu iten ziren udaletxean, ero herrian, zerrin behar zan, eta gero, ohitura izaten zan, etxe bakoitzeko bat gutxien eskun behar zela, ero ordezko bat bialdu behar izaten zela. Bestela, multa, baina... Auzolotza, baina eitzen segundu txiki bat. Horrere gaur egun gertatzen da olako auzolanak urtean 2 egunetan edo finkatzeiela eta beste urteko egun guztik edo libre gelditzeiela. Eta horregatik esaten da dibidez bide bazarrak ez dielako maiztasunez garbitzen, urek bere tokitatik atera iten diela. Beraz, Bai. Auzolotza, hori da. Zuzentitu zinez? Hori da, vergüenza ajena. Zergatik? Da, ni honik seguro eman izan detela 10.000 aldiz. Eta, orduan auzolotza etxekoa sentitu dute, o no? Zerra auzolotza normalien ez, nobera sentitu... Osa, noberak inbeharrean ez beste bateatik. Hori, oikoa da, gaztetan igoratzen eitzen, june, norbaiten eskontzara, eta ikusten zen duen zure amar oso aitan dantzan, eta... Lotzan da, eta utzen bezea zeitez horren da, ridikulu haitxen, hombre. Eta gizonan posik, jata da, entredauta eta guan maia-espin izkutautan, auzolotza. Hori ez da, gut txikie da, hori da pekata minuta, baina auzolotza batzutan izaten da pareko pertsonan ezagutu, edo ez, duintasun guzi galtzen duen, baina hemen, ala da, gertatzei eta ikusten die, ez? Izan alda beste bat, bai, normal etxeko bat ira, baina gehien. Duintasun nahi eutxi, sikira. Hemen, txoinez, hau itzali zait. Baina hori gaztetan zein ez zaio pasa, hartu eta, ondoko aerobiko, eta esan, Ardoa, zuria. Musika maestro, hor.
Hau lurrundu. Eta horrekiko da, askatu ingo dio, dana hor itxatzita geratu zaigun, elixirra. Ez dut armatzen banik elixirraekin. Elixirra da gero ondorengoa, ikasikoek nez batxe. Hemen, esan bezala, lurruntzen utziko deu, eta jarraian erantziko diogu baratxuri honako emultsio hau, fumetatik borrontzali bat, borrontzalita zeo zer, jasartuko dizkiogu itxas zapo zatiak, ilar batzuk, eta gero azkeneko momentun patata hau pixka gorritu, perrexia xeetu. Patatak aparte, gorrituko ituzu beste sarte baten. Ona, eta ero ona botan. Sartu dezak ez du baino, jopelas, dizdiratxu, patata bat dizdiratxue, ze ona. Patata horrela, bakarri. Errezeta ondan hain bat gauza dode, bakarri jateko oso goxua dudela, ja, Baratxuriarekin esan dako, hori baten txigortu eta ondo. Patata hauek gero, behin egozita gurin pixkatekin, ero lehen erabilituzun belarru zaintzu horiekin, ero perakatza tal bat zapaldu eta bertara bota eta salteatu, hori edozein haragi arraien dako guarnizio, ezin hobea da, eta horrekin, atzo prestatu genu saizki ere, patata panaderakin ona, baina patata hauekin ere. Atzo prestatu zenu saizki ere bokadioan, ogitarteko. Inuen, txorien egin gendun bere garaian saizki bat, kotxinita pibil egin gendun hemen, aluminio paperean da bilduta, saizki hartu, espeziatu nahi duzun guztiarekin, eta zuek hori sartu zazu, 150 gradutara ero, aluminio paperean papillot bezala, holan, barruan egosteko. Ordu eta erdi, 2 orduz gutxi gora bera, suabe. Hori ataratzen duzu, eta ezurrak, jaione, horrela atara genituen hartu, txak, heldu, eta bakarriko lan, tak. Eta geratzen da, saieski guztia bere formarekin, eta ezur gabe. Hori hogitartean jartzen duzu. Pixkate, hemen prestatu duzuen hau bai dala elixirra honekin igurtzi gainetik, eta ogitarteko hori da, ogitarteko bat txorien egin behar dut. Laizter, ez dakit noiz, baina ogitartekoa prestatu behar dut, jaione. Ja, ogitartekoak itzein, eta badago jente bat, ogitartekoz bakarrik euren afari perfektua, nik etxian badaugat. Izango zen, ogitartekoa. Noizian behin, kapritxoa nahi dioen, ogitartekoa prestatzen dira. Berdin zaio zen, Kapritxoa nahi diozuna, no engainatu nahi zuna, esan nahi. Ez, kapritxoa. Engainatzeko, badakizu, arkume burua laben erreta. Zerbait jaundia, eskatu behar badet, eta holan biharra egun guztia mendira jun nahi badut, arkumea ja labean holan burua erreta etxea etorri, eta labean ikusten badu arkume burua erreta. Zer zigortzen nahi eskatu behar diazu. Eske azte bukaeran, Lizarran dago lasterketa bat, eta jutea gustatuko litzaidake, eta... Horrek esan nahi do... Arkume burua eta gero hitz egingo du. Baina horrek esan nahi do, inguruko hartzaile paotxa erraukela zurekin, ze astero zehozeren esken zaude. Baina, hori bakizu zeinek, horretan zizkian, pila bat, honek izozgailuan zeuzkan, aritzek, gamboak, esan zian, enteatu zanean, urtero, karo, normalen ja gaur egun jendeak ez ditu arkume burua eta garai batean bezala eskatzen. Eta berak izoztu iten ditula, izozgailuan arkoi badauka, eta buruk eta gorde iten ditu, eta etxekoek eta jateko. Eta, nik ekarri zizkian batzuk, eta eskartu nien, eta nirak idan batek gehiago. Eta egia da, arkume burua labean erreta. Aione, maizkurrena. Arkumean lehen guazteza, arkumean masaia jaten. Labean horreko zua. Gero mingaina jaten jozu, gero garuna jaten dituzu. Super goxua, probatu, gaina, nik itxe jo da naholan, ogi birrindua gainetik botatzen diot, perresiakin da, berakatzakin txiki da, hori gurinan jarri, labean sartzen duzu, eta hori geratzen daulan txigortuta, gorrituta, da bikaina. Ederki, baino gaur, vigilie daukegunez, hemen, saltza hoen pixkat loditzen utziko du, bai, gehitu diogu fumeta, borrontzali terdi edo erantzi dizkiogu, eta, finduin da, berotasunekin, eta ardoakin, eta bestelako zuku hauekin, finduin da. Bien bitarte hortan, gurina. Urtutzen jarriko deu, tximxika. Bai. Oliba olio txorrotatxo bat. Nik uste nahikoa izango da. Naiz ni hola gehiagiko gurintzalea. Baina pixka bat ondo etortzen zai. Oliba olioa. Noizean behin. Eta hor nahi dan belarra botalda, espezie bat, nahi izan ezkero. Zapare, nahi izan, berakatzak emango zion lehen. Eta patatak, barrura ere, pixkat gehituko dio, temeretzi, hortxe, barrura. Gaurko azken gai bezala, Taiwanetik ekarri dizuegu berezitasun bat, eta negutegi berezi batzuk ari dira probatzen orain, tomateak eta azteko.
bioleta koloretako negutegiak erabiltzen ari dira, eta hor esperimentu, froga tal batean, fase batean daude, eta egin dituztena da, negutegi batzuk bioletak, beste batzuk normala, eta gero tomateak kanpoan hasi dituzte. Eta hor, oraindik ata duten ondorioa, bioleta negutegi horietan, egia da, tomateak handiagoak eta atea zaizkiela, eta karoteno gehiagokin, hau da, pigmentu gorria ematen diena, eta horrek, antioxidatzaile pila dauzka. Zapore aldetik eta ez dute esan ezer, zen moguz atea dien eroez, bai esan dutena da, asko gehiago ugaldu diela negutegi horietan eulizuri pila bat, egondanez ezetasun gehiago izan dute eta bero gehiago indanez hor barruan, negutegi horietan eulizuri pila bat, eta horrekin burrukan inbehar izan dutela, baina bestela, frogan nahi die, eta holako gauzak dituztela. Ni lehen egon nintzen holako kontuta eta dakien norbaitekin hitzeiten, da beraiek etxean izutela holako esperimentu bat, holako argi gorria eta eman da, eta esan zuen, handiagoak eta hori bai, baina zaporeik ez zeukatela. Inigo zaporeik ez zeukatela tomate horiek, eta kanpuan bezala eguzkiak ematen duen betiko energiakin da hori, ez da hoda, ezer, konparatzei. Gu gerorri ere eguzki izpiri gabe, akabu gara, beraz, berdintxu. Hartu ditzakegu osagai pila edo bestelako suplementu. D-vitamina nahi dugun guztia eta, baina eguzkitan ordu erdi paseatzea bezalakorik ez da hola. Ba ez. Eta nahiz eta perdin eman. Epa, hortxen. Eta patatak sartuko dizkiogu, poliki. Zeu zain, ona, kurrena. Esan behar dizu gero horrezeta hono pasada dizun, Top secret. Top secret, niri bai, Ez da pentsature, gutxina. Ozberreko hor? Sí. Kampuan? Patatak bere hortan, bai? Eta gero perrexila pixka gehitu, eta listo. Hau inda dau, Listo. Kusi duzu, Tita hau. Zuek zerbitzatuta zaute, oain nahi. Zeratik eratu zazuetzako zati erraiko honenak? Jakin inbar. Usaina bintzat, jaione, bikaina, Eta polikia baita ere, Bai, oain daztatzea. Eta hemen bi aukera daude. Alde batetik saltxa ugikin busti edo boiararekin hartu. Eta beraka sopa moduko bataz, Modun hori. krematxua. Listo, kalisto. Ea aki jogun. Ona. Zorionak eman barrizkion dure lagun horri. Oso ona, benetan, Zego xua, bai. Eta ez da fuerte eratzen. Baratxuri puntua badauka, baina inondik inora, zolan esateko, Zigorrek esatea, bo. Hori da, Zigorrek aukeran pixka gehiago bateko zion, baina bikaina dago. Eta nik uste dut astebururako errezeta bikaina izan aldara. Hoi da, lehenengo eta behin, vigilia unerako. Baina, horti gainontzeko zuen esku. Badakizue, astelenen berriz bueltan izango garela proposamen berezi batekin, eta zuri datorren ostirala arte. Eskerrik asko, berdin. Ondo izan, asteburuna pasa, eta pozik bizi. Agur.